Lehen hezkuntzan gure eredua sortzen egon ginenean, lau gauza aldatu genitun. Aldatu genitun gauzak izan ziren antolakuntza, bestetik espazioak, eta gero kurrikuluma eta ordutegiak. Guzti hau egiten ari gera batez ere ikasleen pertsonalizazioa lortzeko, ez? Pertsonalizazioaren inguruan hausnartzen hasi ginenean, pentsatzen genuen pertsonalizazioa zela ikasle bakoitzari unitate didaktiko propio bat ematea. Baina gero errealitatera juten ginenean eta praktikan jartzen hasten ginenean, ematen genuen paretaren kontra. Ezinezkoa zen. Orduan, hausnartzen jarraituta gero eta bisita ezberdinak egin ondoren, konturatu ginen pertsonalizazioa oso lotuta dagoela autonomiarekin. Eta autonomia zer da, ez? Batzutan pentsatzen dugu autonomia dela ikasleek bakarrik gauzak egitea, baina ez da horri. Pertsona autonomo batek trebezia batzuk bereganatu behar ditu eta abilezia batzuk, eta horiek landu behar dira. Antolakuntzari dagokionez gure lan egiteko modu aldatu da. Gaur egun irakaskuntza partekatuan egiten dugu lan, eta horrek ematen digu aukera taldekatze ezberdinak egiteko. Hori horrela bakarrik, ja daukagu aukera ikasle bakoitzari ikasteko behar duena emateko. Bigarren ardatza izango litzateke espazioak, ez? Konturatu ginen espazioak izan behar zituztela ezaugarri batzuk, ez? Ongi etorria ematen diena ikaslei, gustora sentitu behar dira, flexibleak izan behar direna, ez da? Eta flexiblearekin lotuta dago nik esandakoa, ez? Azkenean ikasle bakoitzari eman alizateko behar duena espazioek oso moldagarriak eta errez aldatzeko egiten direnak, ez? Kurrikulumari dagokionez oso lotuta dago gure ordutegiarekin. Ezin ditugu ulertu biak batera egon gabe, ez? Ikasgaiak ez ditugu soltu egiten. Bereien arteko loturak egiten ditugu ikasleentzako ere ikaskuntza esanguratsuago egiteko, ez? Momentu horietan gure proiektuak daude lotuta edo egiten ditugun proiektuak hurrengoak izango lirateke. Momentu biribila, bai ala bai, ulermen proiektuak, hartz eta ikasgai espezifikoak. Gure edukiak lantzeko modua ere aldatu da. Gure unitate didaktikoak ere daude lau fasetan antolatuta. Gure gizakiok edo pertsonak nola ikasten dugun kontutan hartuta. Hau guztia lortzeko sortu ditugu material propioak, ez bakarrik proiektuen materialak, baizik eta egin ditugu tresna ezberdinak guzti hau aurrera atera alizateko eta egia bihurtu alizateko. Izan daitezkela agenda digitalak, momentu biribileko kuadernoak ere bai, ez? Beraien hausnarketa egiteko tresna horiek direla. Azken finean, ikasleak bakarrik hobetzeko aukera izango dute, beraien ikasketa prozesuaz kontziente baldin badira. Eta baldin badakite ze gauzak egiten dituzten ondo potentziatzeko, eta ze gauzak hobetu beharko lituzketen.